Kakitxar koordinakunde antimilitaristak protesta egingo du gobernuaren Bizkaiko ordezkari ordetzaren aurrean. Eusko Jaurlaritzak, Espainiako Estatuak eta Europar Batasunak kontzientzia eragozpenerako eskubide unibertsal errespeta dezaten eskatzeko. Derrigorrezko errekrutatzetik eta edozein gerratik ihes egiten dutenen exilo eskaerak onartuz. Europar Batasunak, estatu guztiek bi bandetako milaka gizoni babesa ukatzen diete. Borroka eremura arma bidaltzen dituzte eta beren aurrekontu militarra handitzen dutela iragartzen dute, horrela gatazka areagotuz. Gerra orok, berekin dakar pertsonak hiltzea, emakumeen aurkako sexu indarkeria eta indarkeria erabiltzeari uko egiten dioten gizonen jasarpena. Tropa eta armamentuen bidalketa bertan bera ustea. Gastu militarren igoera salatzen du, baita arma fabrikei emandako diru laguntzak ere. Eta paradisu fiskalak desegitea eskatzen du, non eta oligarka europarrek eta armamentu industrial getekinak zuritzen dituzten.